Zergatik gertatzen da hau? Zergatik da indartsuagoa erdalduntzea, euskalduntzea baino, Euskal Herriko hiztun gehienen bilakaeran beraien bizitza prozesuan. Horri erantzuteko bi arrazoi multzo funtsesko daude. Lehenengoa, argi eta garbi, daukagun oinarri demolinguistikoa, daukagun errealitate demolinguistikoa. Hau da, lehen ikusi dugun bezala, gurean gehienak erdaldunak izanik, eta ia euskaldun elebakarrik ez daukagunez, eta euskaldunen artean ere gehiago erderaz errezago egitea euskeraz baino horre batetik. Eta bigarrenik, gero ikusiko dugun bezala, kontuan hartuta hiztun gehienak zonalde oso erdaldunduetan bizi direla, horrek berez dakar erderarazko joera indartze bat. Hau da, lehen ikusi dugu, azkeneko datu ikusi dugu, nola erabileran askoz gehiago dira lehen hizkuntza erdera izan eta orain euskeraz bizi direnak baino, askoz gehiago dira lehen hizkuntza euskera izan eta gaur egun erderaz bizi direnak, ezta. Hori ulertzeko lehenengo datu bat, lehen hizkuntza euskera izan zutenen artean, bikotea daukatenak hartzen baditugu, horien artean ia laurdenak bikote erdalduna du. Beraz, etxean, ezingo dute euskera erabili bikotearekin behintzat, ezta. Eta horrek ondorio zuzena du gizakien erabileran. Nolabait adibide batekin adierazita, hemen ikusi dugu, lehen hizkuntza euskera dutenen multzoa zenbat erdalduntzen den batez beste euren bizitzan zehar. Claro, kontuan hartu behar dugu, lehen hizkuntza euskera duten horietako asko jaiotzen direla inguru nahiko edo oso erdaldunetan, ezta. Imagina ezagun, Bilbon, Baionan edo Iruñan adibidez, etxe euskaldunetan jaiotzen diren haurrak. Naiz eta haur horiek etxean euskera jaso, eta hori funtsesko izan, jakina, hiztun horien prozesurako, hiztun horiek gaztelaniarekin edo frantsesarekin oso txikitatik harreman estua daukate kasuri gehienetan. Askotan beraien famili zabalean ja erdera ere horregongo da, gehienetan bizilagunen eskilaran entzungo duten hizkuntza gaztelania edo frantsesa izango da, dendara edo tabernara joango dira amarekin edo aitarekin eta han ere nagusiki entzungo duten hizkuntza hori izango da oso txikitatik, eta ja urtzaindegian edo eskolan hasten dituztenean bere gelakide gehienak ere, kasuri gehienetan, erdaldunak izango dira. Orduan, horre guztiak eraginda, hiztun horiek oso txikitatik erdera hortxe daukate eta horrek eragiten du kasu askotan beraien erdalduntze goiztiar eta azkarra. Eta orduan horrek eragiten du, testu inguru horrek, hau da berez euskera haul egote horrek eragiten du erdalduntze prozesu horiek hain indartsuak izatea. Aurkako norabidean aldiz, nahita ere, euskaldundu nahi duenak ere, gure Euskal Herriko zonalde gehienetan ez daukate erreza. Zergatik, euskerarekiko eduki dezaketen esposizioa oso txikia delako. Euskera ez dagoelako indartsu lurraldean. Orduan, egitura demolinguistikoa, nola lehen ikusi ditugun hizkuntza gaitasunari buruzko datuak eta gero ikusiko ditugunak lurraldean euskerak duen pisuari buruz, horrek eragiten du zuzenean honetan. Eta demagun, independentzia lortuko balitz ere, bihar faktore honek hor jarraituko luke. Eta faktore hau aldatzea, hamarkadetako eta belaunaldiktako prozesua izango litzake kasurik onenean. Hau da, egitura demolinguistiko horrek gogor egiten du hiztunen erdalduntzearen alde eta asko zaulago euskalduntzearen alde. Hori lehenengo arrazoi multzoa. Eta bigarreni daukagu, hori gutxi baliz bezala, botere egitura ugarik elikatzen dutela eta indartzen dutela errealitate hau. Gaztelania eta frantsesa ezinbesteko bihurtuz eta euskera berriz hautazko eginez. Hemen luze aritu halko gineke, ezta? Hasteko gaztelaniak eta frantsesak
badituzte beraien hizkuntza hori defendatzeko estatuak, euskerak ez dauka estaturik. Lege aldetik ere, euskera gaztelania hegoaldean jakina eta frantsesa iparraldean ofiziala da, inongo zalantzarik gabe. Euskera bakarrik zonalde batean da ofiziala, EAN eta Nafarroko iparraldeko zati batean, eta beste zonaldetan ez da euskerak ez du ofizialtasunik, eta euskera ofiziala den eremuetan ere nolabait bigarren mailako ofizialtasun badu. EAN eta Nafarroko iparraldean, denodakin bezala, legez dena gaude behartuak gaztelania jakitera, eta euskera jakitera ez. Eta legez aparte, ondoren legean interpretazioa behar denean ere, gaur egungo dagoen justiziaren egituraketarekin, zalantzarik badago, badakigu zeren alde egiten duten normalean epaileek. Orduan, alor politiko, juridiko, administratibo horrek ere laguntzen du egoera hontan, egoera hau iraunkortzen. Eta berdin, gizarteko funtsezko gainerako alorretan ere. Ekonomiara joko bagenu, adibidez, lan mundura, gaur egun ez da posible administrazioan lan egitea, iparraldeko administrazioan lan egitera, frantsesa jakin gabe, eta euskera jakin gabe bai, jakina. Eta hegoaldean ere, lanpostu guztietarako ezinbestekoa da gaztelania jakitea. Euskera batzuetarako bai, besteetarako ez. Lan merkatu pribatuan, zesanik ez. Joan zaitez lana bilatzera iparraldean frantsesa jakin gabe, edo hegoaldean gaztelania jakin gabe. Lanpostu gutxi batzutan agian aukerak izango dituzu, baina nekez. Aldiz euskera jakin gabe, egon daitezken merkatu eskaintzak zalantzari gabe handiagoa dira. Lan merkatuan jakina, bi hizkuntza jakinda, hori izango da egoerarik onena, baina hizkuntzak multzo bezala hartuta, askoz ere beharrezkoagoa da lan munduan, gaztelania euskera baino, edo frantsesa euskera baino. Eta horrek ere eramaten du zera. Prozesu hauek, erdalduntze prozesu hauek, indartsuagoak izatera euskalduntze prozesuak direna baino. Eta berdin eitzen genezake komunikabide, kultur produkzio, kultur konsumo eta abarri buruz, ezta. Zenbait telebista dauden gaztelaniaz ikus ditzakegunak, edo zenbait filma, azkeneko hilabetetan argitaratzen dira aldiro zenbait filma ematen diren euskeraz eta zenbait erderaz ETB-en, ETB da euskerazko filmak noizbehinka ematen dituen bakarra, baina askoz ere gehiago ematen ditu gaztelaniaz euskeraz baino. Horre guztiak, komunikazio mailan daukagun egungo errealitateak ere eragiten du erdalduntzea, indartsuagoa izatera, euskalduntzea baino. Bueno, ikuspegi honek baditu bere ondorioak, ezta? Ikuspegi hau orain arte apur bat lausotua egonda euskal soziolinguistikan. Euskal soziolinguistikan orain arte hizkuntza bilakaera landu izan da modu partzial batean, zehazki alderatzen ziren lehen hizkuntza euskera izan zutenen artean zenbatek ahazten zuten euskera, kopuru hori alderatzen zen erdera lehen hizkuntza izan eta gaur egun euskera ikasi duten euskaldun berriekin, eta ematen zen irudia zen, gehiago direla irabaziak galerak baino, ezta? Eta pixka bat hori zen hizkuntza bilakaerari buruz aritzen ginenean, nagusitzen zen irudia. Datuak pixka bat lehen esan bezala Quebec eta Kanadako tradizioak dakarren ikuspegitik aztertuta, ondoria oso bestelakoa da. Eta ondorioa da, askoz ere indartsuagoak direla erdalduntze prozesuak, horrek esan nahi duela, horrekin lotuta euskararen bizi indarra ahula dela. Eta dinamika horien ondorioz, euskerak baduela nolabait esateko berezko joera bat heriotzera daramana. Oso gordin esan da. Berezko dinamika bat, nun euskera geroz eta ahulago egotera daraman.
Honek badu garrantzia gauden egoera ulertzeko eta azkeneko 10 aldietan egindako lana ulertzeko ere. Pixka bat, hau irudikatzeko eskilara mekanikoen metafora erabiltzen dugu. Honekin zer esan nahi dugu, irudikatzen badugu euskaldun bizitzea, euskeraz ez dakienak euskera ikasiz eta euskeraz dakienak euskeraz biziz baldin bada, gu gauden tokitik goiko pixura igotzea. Ariketa hori tokirik gehienetan da, goitik bera datozen eskilara mekanikoetan gora egiten ahalegintzea bezala. Eta zuk aurrera egin dezakezu, ezta? Eskilara horietan barrena, joan beharko duzu indar handia eginez aurreratzeko. Eta berez geldi bazaude, atzera joango zera eta izango zera nolabait esateko, gero ez da erdaldun hau. Hola, asko simplifikatuz. Eskilara horietan gora egitea posible da? Bai, posible da, baina zaila da. Zaila eta neketza da. Eta egoera hortan horrek definitzen du neurri batean azkeneko 10 aldietako gure egoera. Garai batzutan lortu da goraka egindako indarra izatea eskilara goitik bera zekarrena baino indartsuagoa eta are gehiago eta garai horietan aurreratu eginda, lanaren parte handia joan da eskilara horren abiadura orekatzera. Berez dakarren kontrako indar hori berdintzera. Hau garrantzitsua da besteak beste egindakoa eta gure egoera ulertzeko, ezta. Behin baino gehiagotan nahi pasatu izan zait, herrietan eta gauza hauetaz bertako euskaltzaleekin eta hitz eginez, behin baino gehiagotan olako zera ideia hau jaso izan dut. Gure herrian, demagun, orain zenbakiak asmatuko ditut. Gure herrian duela 30 urte euskeraren erabilera 20% zegoen. Eta gaur egun 30 urte pasa dira eta 20% dago oraindik. Eta pentsa lana egin degula izugarri. Gauza asko egin ditugu, gainera gure ustez nahiko ondo bideratuak, ahalegin izugarri egin izan ditugu eta gure lanak ez du ezertarako balio izan. Ideia hori modu batean edo bestean esan da, baina jaso izan dut han eta hemen, ezta. Eta eskilara mekanikoen eta hizkuntza bilakaren prozesuaren ikuspegi berritu honek laguntzen digu ulertzen eta kasu horretan pertsona horri erantzuten ez, 120an baldin bazineten, duela 30 urte, hemen bazinaten, normalena berezko prozesuak eramango gintuen 30 urte beranduago egotea hemen. Ez dakit duen, baino beherago. Berezko joera galera joera badelako. Indar demolinguistikoek hortara eramaten dutelako. Eta gaur egun 120an jarraitzen baduzue, hori da lorpen bat. Hori da lorpen handi bat. Nahikoa da? Ez da nahikoa. Aurrera egin nahi badugu gora jo behar dugulako, baina honen irakurketa ezin du izan, ez du honek ezertarako balio, eta bar. Eta hau berdin maila makro batean, ez da. Hartzen badugu gure, azken 20 urteetako datu demolinguistikoak, lehenago hitz egin izan dugu, zera, geldotze aroaz, ez da, azkeneko urteetan, orokorrean atera dezakegun irudia dela nolabaiteko egonkortasunarena, egonkortasun hori nolabait lorpen bada, lorpen bada, berezko joera jeistearena litzakelako. Hartuko bagenu azkeneko urte hauetan, azkeneko 20 urte hauetan, gure hizkuntzaren antzeko egoeretan dauden hizkuntzen bilakaera ez eduki zalantzarik, demolinguistikak ez duelako datu base bateraturik munduko egoera ezberdinak konparatzeko, baina dakigun arabera ez eduki zalantzarik toki gehienetan hau izan dela bilakaera. Eta salbuespen gerala, hor nunbait gelditu garenak. Eta hau, garrantzitsua da ulertzea. Besteak beste, egoera hau, berez kontrara egiten digun indar hori konstantea izango delako urrengo 10 aldietan ere. Pentsatzekoa da, euskalduntzen goazen enean, euskeraren egoera hobetzen eta sozialki indartzen doaren enean suposatzekoa da, eskilara horren abiadura jeisten joango dela, baina guztiz eskilara horren indarra ahultzea iritsi arte, lan ikaragarria daukagu.
Eta gai honekin, azkeneko aipamen bat, eta ulotzen da gero aurrera goitzengo dugun gaiarekin, fenomeno hau ez da homogeneoa lurraldean, fenomeno hau gertatzen da erdera nagusi den eremuetan, baina gero ikusiko dugun bezala, Euskal Herritar gehienak eremu horietan bizi dira, baina ez da gertatzen euskera nagusi den eremuetan. Gero ikusiko dugun bezala, euskera nagusi den eremuetan gertatzen dena da eskailara mekanikoa dijoala joan behar duen norabidean. Zuk gora igo nahi duzu eta eskailerak gora igotzen laguntzen dizu. Ja, atalau laburtuz, hizkuntza bilakaera prozesuek kontrara egiten dute Euskal Herrian, hau da, erdalduntzea indartsuagoa da euskalduntzea baino, eta horrek berez dakar hizkuntzaren galerarako joera bat. Eta horren gainean aritu gera lanean, eta horren gainean egin beharko dugu lan hurrengo hamarkadetan ere.